Bueno, batzuk esan duzuan bezala zen goxoa honek, goxua, errezeta honek aldaera pile dauzke eskualden arabera, edo, ez, pixkat, zein ingurutan bizigan arabera, baino berez, honen ze aska Gasteizen da. Gasteizekoa da, bai. Jatorriz sosoaga gozogilekin zuen, eta autoretzare berea da, naiz eta antza denez Miranda Ebroko beste gozogile batek, ba, pixkat, ba, autoretza hori ere eskatzen duen, ez? Abai, bai. Abai, jo, ni beti, eta jendia galdetu izan dianean, ba, Gasteizekoa da, esan dut, beti. Sosoagari ematen zai hori, da, hirurogeita hamarreko hamarkadatik ona daukegu, bueno, bere urtetxo bat ditu, baino, bai omen da hor beste bat, ba, pixkat eskatzen duna edo erreklamatzen duna berea dela, orduan. Nola da, ez? Errea jarri beharatzean hartu. Hori da, borobiltxoan bilduta. Hortako hori ordain din behar da, gaurko almibarra ondo atatzen mazaigu, jaione, hau grabauta beratzen da, eta gurea da, Almibar berezi hau nahi dut esan, Bai.